Ongi etorri Do It Yourself IoT ikastaroko beste bideo honetara. Gaurko saioan, Arduino munduan asko erabiltzen den beste funtzio bat aztertuko dugu. Analog Write. Asteragoaz! Aurreko bideoan, gure lehenengo sketchak kargatu genuen eta irtera digital bat nola kontrolatzen den ikasi genuen Digital Write funtzioa erabiliz. Baina zer aukera daude irtera hori erregulatu nahi badugu? Hau da, 0 eta 3,3 volt eman ordez, 1, 2, edo 2,9 volt eduki nahi baditugu pinaren irteran, horixe da Analog Write funtzioak ahalbidetzen duena. Aitor, niri lagun batek esan dit node MCU-aren pin guztiak ADC-arena izan ezik digitalak direla, beraz ez dakit nola lortu daiteken 0 eta 3,3 volten artean dagoen balio bat. Gezurra esaten ari alzara? Ez, ez da hori. Analog Write nola dabilen jakiteko, goazen lehenengo PWM-ari buruz hitz egitea. PWM, Pulse Width Modulation ingelesez, pin digital bat erabiliz irtera analogiko bat lortzeko trikimailu bat da. Izenak esaten duen bezala, irtera digitaletik pultsoak bidaliko ditugu. Hau da, irteraren balioa denborarekin aldatuko da, ez da konstante mantenduko. Gainera, teknika honetan, pultsoaren zabalera aldatuko da eta ez bere maiztasuna. Honek esan nahi du bi pultsoen artean beti denbora tarte desberdina egongo dela eta pultsoaren luzera izango dela aldatzen dena. Irudian, adibide desberdinak azaltzen dira kontzeptuak errazago ulertzeko, goazen bakoitza aztertzera. Ikusi daitekenez, pultsoen maiztasuna beti konstante mantentzen da grafiko guztietan. Lehenengo grafikoan, duty cycle-a 0%koa da eta hortaz, pultsoa ez da jaiera igoko. Bigarrenean, tentsio laurdena lortu nahi dugu irteran, eta horretarako ziklo bakoitzean pina jaiean jartzen dugu denboraren 125%. Hirugarren eta laugarren grafikoetan berdina gertatzen da, 150% eta 75% proportzioa mantenduz. Azkeneko grafikoan pultsoa beti jaiean dago, eta horren ondorioz pinak ematen duen tentsio osoa edukiko dugu irteran. Grafikoan 5 volt dira, baina gure node MCU-an 3,3. Naiz eta PWM teknikarekin ez dugun benetako irtera analogiko bat lortzen, kasu askotan erabili daiteke eta bukaerako emaitza oso ona da, pultsoen maiztasuna oso altua delako. Node MCU-an adibidez, maiztasun hori 1000 hertzetakoa da, 1000 pultsu segunduro. PWM bat zer den jakin ondoren, goazen gure Analog Write funtziora bueltatzea. Digital Write-ekin gertatzen zen bezala, funtzioni ere bi parametro pasa behar dizkiogu, kontrolatu nahi dugun pinaren izena eta irteraren balioa. Baina zer balio pasa behar diogu bigarren parametroari? Grafikoak aztertu genituenean, 100%taz hitz egiten genuen, baina hori alda jarri behar dena? Ez preseski. Analog Write-aren balioa bitetan ematen da, 0-tik 1023-ra doan zenbaki oso bat erabiliz. Eta zergatik 1023-ra? Nondik ateratzen da zenbaki hori? Informatikaren mundua sistema bitearrean oinarritua dago eta horregatik bi zenbakiaren berredurak oso ohikoak dira. Node MCU-ak 10 biteko irterak dituenez, bi berra 10 berdin 1024 balio eta 0-tik 1023-ra 1024 zenbaki daude. Kontuz honekin, 0-tik hasten garenez, balio altuena 1023 izango da eta ez 1024. Bit kopurua, erresoluzioa eta horrelako kontzeptuei buruz hurrengo bideoetan hitz egingo dugu, ez kezkatu. Analog Write funtzioari 0-tik 1023-ra arteko zenbaki bat eman behar diogula da orain arte jakin behar dugun guztia. Ados, hau garbi badugu, zeinek daki zer tentsio edukiko dugun pinaren irteran Analog Write-i 512 zenbakia pasatzen badiogu? Pentsatu pixka bat, erantzuna da 1,75 volt. 0-tik 1023-ra doan tartea badugu, 512 balioa justu erdian kokatzen da. Horrek esan nahi du, irteeran, tentsio maksimoaren erdia izango dugula, eta 3,3 volt zati bi, berdin 1,75 volt. Iruko errogela simple bat da azken finean. Goazen aurkako eragiketa egitera. Zer balio pasa behar diogu Analog Write funtzioari irteeran volt bat edukitzeko? 1 zati 3,3 berdin 0,3030 eta 1023 bider 0,3030 310 zenbaki osora biribilduz. Dena garbi. Teoria ikusi ondoren,
ikasitakoa sketch batean erabiltzeko garaia da, ezta? Hardwarearen aldetik, aurreko sketchean erabili genuen zirkuito berdina prestatuko dugu. Node MCU-a, USB micro-USB kablea, LED-a, 100 ohmetako resistentzia eta irudion ikusi dezakezuen eskema. Demagun aurreko sketcharen portara berdinan lortu nahi dugula, baina Digital Write funtzioa erabili ordez Analog Write funtzioaz baliatuz. Zer aldatu beharko genuke sketch honetan? Hori da. Digital Write funtzioaren izena ezabatu, Analog Write idatzi, jaia 1023-gatik ordezkatu eta lowa kendu 0 bat jarriz. Sketcha beste izen batekin gordeko dugu, konpilatu eta plakara igo. 5 seguru argia pizten eta itzaltzen jarraitzen du, ezta? Nirea beintzat txintxoa da eta hori egiten du. Goazen orain erdiko egoera bat sartzea, ez guztiz piztuta eta ez da guztiz itzalita. Zer iruditzen zaizu LED-aren distira eren batera jaisten badugu? 1024-en erena 341,3 da, baina guk 340 balioa aukeratuko dugu biribiltzeko. Esketxean bi lerro berri sartu beharko ditugu aurretik genituenen artean. Utsune bat utziko dugu delay funtzioaren ondoren. Analog write de bost 340, ezaztu puntu eta koma, delay 3000 eta beste lerro txuri bat. Node MCU-ak segida hau burutuko du behin eta berriz. Leda guztiz piztu, bere distira erenera jeitsi eta guztiz itzali. Esketxa konpilatu eta igo ostean, hau da nik lortzen dudan emaitza. Piztu, jeitsi eta itzali. Zuek ere lortu duzu, eh? Bikain! Bideoarekin amaitu baina lehen, zerbait ikusgarriagoa prestatuko dugu, eta gainera, informatikako kontzeptu bat ikasteko erabilgarria izango da. Argiaren itzaltzea bat batean egin ordez, zergatik ez dugu eragozo batean egiten? Nola egin dezakegu hau? Niri bururatzen zaidana hau da, 1023-tik 0-ra doazen balio guztiak bidaltzea Analog Write funtzioaren bitartez. Zuek beste proposamen bat alduzue? Idatzi foroan zerbait desberdina pentsatu baduzue, nik oraingoz nire ideiarekin jarraituko dut. Hala ere, naiz eta nire ideia egokia dela dirudien, 1023 aldiz idatzi behar aldugu Analog Write-a esketxean? Puf, benetan? Lasai, ez itxi bideoa oraindik mesedez. Informatikan, askotan errepikatzen den kode zati bati bukle bat deitzen diogu. Gure esketxean dagoen loop funtzioa ere bukle bada, baina kasu honetan inoiz amaitzen ez dena, infinitua. Guk idatzi nahi dugunak aldiz, ezagunak diren hasiera eta amaiera batzuk ditu, 0-tik 1023-ra. Programazio lengoai gehienetan bi egitura daude loopak sortzeko, while-a eta for-a. Bien arteko desberdintasuna zein den ez da oso garrantzitsua orain, baina zenbaki segidak ditugunean for egitura da gehien erabiltzen dena. Dena den, for guztiak while bihurtu daitezke, baina alderantziz ez. Irudi honetan ikusi daiteke nolakoa den for baten sintaksia. For hitzaren ondoren, parentesi artean, hiru bloke daude. Lehenengoan, buklea kontrolatzen duen aldagaia definitzen da. Bigarrenean, bukletik irtetzeko baldintza, eta hirugarrenean, aldagaia iterazio batetik bestera nola aldatzen den. Gure buklearen aldagaiari ideituko diogu, eta 1023 balioa izango du hasieran. Bukletik irtetzeko i balioa 0 baina txikiagoa izan behar da, eta iterazio batetik bestera, iren balioa unitate batean murriztuko dugu. Horrela, ik zenbaki segidau jarraituko du, 1023, 1022, 1021, 4, 3, 2, 1 eta 0. Buklaren barruan noski Analog Write funtzioa sartu beharko dugu, debost eta i parametroekin. Irudian ikusi dezakezue zein den esketxaren amaierako emaitza. Oso motza gelditu da, ez da? Bai, badakit delay 3 hori ikusi dezuela eta zertarako balio duen jakin nahi duzuela. Orain azalduko dugu hori. Balio batetik bestera ez badiogu Arduinoari itxaroteko esaten, oso azkar exekutatuko ditu Analog Write funtzioak eta transizioa ez da oso polita geldituko. Transizioak 3 segundu irautean nahi badugu, eragiketa hau egin beharko dugu. 3 segundu, bider mila, milisegundu, zati, 1024 balio, berdin, 2,9. Emaitza biribilduz, 3 milisegundu. Esketxa Node MCU-ra igoko dugu igo botoia sakatuz, eta segundu batzuk itxaron ondoren, hau da emaitza.
dotore gelditu da, ezta? Hau da, irtera analogikoi buruz hitz egiten duen bideotutorialaren amaiera. Zer iruditu zaizue? Azkeneko esketxean, leda motel itzali dugu, baina piztarekin ere berdin egin daiteke. Ariketa bezala proposatzen dizuet, ea nork lortzen duen. Animo, eta hurrengora arte!